hartu eta horretakoaz, eta tertulia berri egia duzan, bakotxak nahi da benien, eta nahi da bena esateko espazitzu eta. Zonu gota horrenengo garri egoi, bai ez dakit balenengo dine hazi, eta gero arrekundian, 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 eta gero baina gero, errie, ba, ze konpromiso kotxarkin hartute, baina ze zertan laguntzeko brazago zen, edo zelan ikusten duzuen, nokin ez egin darroko.